Kaixo hemen baikugan eta gaurko gunin gauz beste bideo baten. Eta gaurko gunin gauz Mario Kart 8 Deluxera linkekin, bale? Eta bueno, onlinean. Orduan, ikusiko dugu ea irabazten dugu zen gaurko karrerak, bale? Hori da. Wow! Oiba! Kriston golpi mostie, vale. Berriro be. Bai kagarren. Vale, venga. Hori da. Venga. Ungo bare mendik. Saltotxo bat emendik. Eta beste bat emendik. Hori da. Binga, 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 binga. Turboak dekoguz. Aprobetxatuko dugu. Hori da. Vale, ez dakit zer emongo estan. Txampon bat. Tetxarto. Vale, hori da, zazpigarren. Venga, apur bat gehiago. Kontuz. Golpe bat mostie. Ai, ama, bide txarra. Bide txarra, bide txarra. Salto ingo dugu emendik. Hori da. Venga, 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 venga. Oibo. Bueno, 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 hau zer da. Igual, bate materi mongo txat. Zineke? Ez, ez dutzetela inorimon. Kontuz, hori da. Vale, amaika garren, eta bigarren buelta. Orain. Hori da, orain da. Aprobetxatu behar do, danak txikize 10, danak txikize 10, danak txikize 10. Venga, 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 zeigarren, ondo. Bueno, ondinon, bigarren buelta da, vale? Oi! Hori da! Izarra? Aprobetxatu behar, zeigarren. Hori da. Vale. Hori da, irugarren, venga, apurtxo gehiago. Vale, emon biotxat horreri, emotxat. Primeran, vale, kontuz, irugarren, vale, irugarren. Bigarren, baina lehenengo oso urrin da, orduen ez totuzte. Lortuko dodanik, vale. Oso urrin da, Venga, gutxinez bigarren, vale. Venga, bigarren. Laugarren, benetan ezin ezen. Laugarren. Bueno, vale, gaurko lehenengo karreri izeteko ez dau txarto, vale? Orduan ikusiko gara urrengo karreran. Vale, ba, bigarren karrerie eta Bowserren gazteluan. Olaztuko dugu karrera hau. Orduan, laugarren postuen geratu gara aurreko karreran. Ikusiko dugu oraingoan, ea lortzen dugun postu hobeago bat. Kontu da nik pista hau ez dudala oso ondo ezagutzen. Ez dut askotan honetan jolastu, orduen. Oi, ama. Venga. Hori da, zigarren, vale. Kontuz, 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 kontuz. Hori da. Ai, ama. Bueno, vale. Venga, jungo gara emendik. Hori da, hori da. Vale. Vale, primeran, hemen golpi mungo dao. Golpi mungo dao, justo nina guenik. Ez dakitxela ni broduan hori. Vale, laugarren postu, baina jauzingo naz. Ez, zetan jauzingo nintzela, bosgarren postua, vale. Venga, mantuen duen bigu. Txinez. Bosgarren postua momentuz, vale, mundu eskuez turbo batzuk, super ondo. Hori da. Vale, aprobetxatuko dugu turbo hau. Venga, bosgarren postuen gauz ondinon. Takize gertatzen ari dan. Vale. Laserrekin kontuz. Hori da. Ungo gara mendik eta. Vale, konfundioen atzeta. Emon bierrin. Aurreko hori emon bierrin ez dakit hori motzaten. Venga, jarretuko dugu. Hori da. Hori da. Ingo dugu salto mendik. Ingo dugu salto mendik bebai. Eta. Hori da. Vale. Irugarren postu, Anaurrien ikusten dut. Bigarren puesto dekona. Vale. Raituko dugu. Venga. Oso ondo goiez. Vale. Hor ikusten duzu ez da, horrein egon da. Baina, oso harin doiez, Vale, kontuz, hola. Bosgarren puesto berriro be. Ez dakit zen momentu, no pasa, ez da? Hor. Bitu. Vale. Ba orain, aprobetxatuko dugu.
Jarriko dugu izarra, vale? Kontuz azarrekin, hori da, emongo txagu. Eta botako dugu urdina. Kontuz horregaz, hori da, vale? Hori da, hartuko dugu hau. Vale. Eta pasoko gara superari. Vale, golpe dugu bozerrek. Hori da, hori da, hori da, hori da, hori da. Eta mamua erabiliko dugu. Ea zer lapurtzen dauen. Vale, horrelako beste bat. Super ondo, laugarren eta hirugarren buelta da. Laugarren postuen gauz berriro be. Vale, eta hirugarren postue. Oso ondo. Vale, bueno, hobetu dugu aurreko karreratik ona. Orduen, urrengo karreran bueltatuko gara. Vale, ba, gaurko azken karrera. Eta ikusiko dugu, ea irabazten dugun gutxinez bat. Baina, bueno, gaur nahiko ondo ibili gara. Laugarren, hirugarren. Orduen ikusiko dugu ea zer egiten dugun honetan. Hori da, Daisyek oso onak die. Ia da, honeko oso onak diela. Vale, bigarren, urten gara, oso ondo. Baina, bueno, da gizu hemen, ba, gauzak aldatu aldie pilo bat, momentu etetik bestera, hemen gotzagu Daisy Ai, Vale, ez da gizenan apurtu dan, baina, bueno. Venga. Bosgarren, ala, Josia. Esan dut, bitu gondela, momentu bat esan dut. Gauzak aldatu aldie pilo bat. Baina, bueno, orain, toko ikus gauza hobe hauek, hori da. Torlako gauzak inalko doguz. Trampaiki da, baina, bueno. Egin alda ez, bai jazta, laugarren. Bueno, berriro, vale. Ondo, sortzigarren, amargarren, vale. Venga, vale. Orduen. Bueno, berriro inaldugu, Gainera, hor niñon bigarren buelta besterik ez da. Vale, hori da, hori da, hori da, hori da, hori da, hori da. Egan ningo dugu. Hartuko dugu bikoitza. Primeran. Ai, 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 urtinete, super txarto, zazpigarren, sortzigarren, vale, venga, Eurengan aldu bigara, hori da, hemen doz danak, Daisyek bebai, laugarren, bingo, ea aurrera txalortu nodan, vale, Daisy horratzen geratu da, hirugarren hor dauz, bigarren eta lehenengo horrien. Ui! Vale. Kontuz! Ai! Ai, ai, ai! Bigarren ez! Bigarren! Ai, hirugarren! Ia, Baina, bueno, gaur egia esan ondo ibili gara. Orduan, betiko motuan gustatu baldin bidetxue, emun like, arpidetu ez basozi arpidetuta, eman kanpaitxori notifikatuak izateko, ikusiko gara urrengo bideo baten. Agur!